Bueno, bideo honetan aztertuko dugu apurbet zelan kalkulatzen den bi zuzenen posizio erlatiboa, bai? Bueno, alde batetik jakin behar dugu, zuzena modu desberdinetaran ager daitekela, bai? Ager daiteke ekuazio vektoriala, parametrikoa eta jarraitua, honek hiruretan, hemen ez deko da ze formulak ipinita, bai, baina, suposatzen da hori ja jakin behar dugula, eta orduan, vektoriala parametrikoetan eta jarraituetan agertzen den vektorea da norabide vektorea, bai, orduan hori izango litzateke zuzen hauen ezaugarria esan daigun, bale? Orduan, zuzenen posizio erlatiboa jakiteko de norabidea konparatuz, bueno, pues, norabide vektoreak paraleloak badira, paraleloak proportzionalak badira, bai, hemen dago proportzionaltasuna, orduen aukera bi daukaguz, bata, zuzenak paraleloak izatea, bai, non norabide vektoreak norabide berdinarekin, bai, norabidea guk marraztu daikegu bi vektoreak norantza berdinarekin edo kontrako norantzarekin, bai, baina norabide berdinean, bai. Orduan honek proportzionalak dira, baina baita zuzenak bat datozanean, bai? Bat datoz edo kointzidentia bai esaten dugu, bai? Orduan, bi kasuetan, paralelo eta proportzionalak. Zelan desberdintzen dugu? Bueno, kasu honetan, erreza izango litzateke hartzea punto bat, bai? Adibidez, R-ren punto bat, bai? Eta ordezkatu egingo geunke S zuzenaren ekuazioan, bai? S zuzenaren ekuazioa betetzen bada, orduntze, esan nahi dau, zuzenak berdinak direla, bai? P puntua, dagolako bai erren eta bai esen, bai? Bale. Ez badago, orduen paraleloak dira. Bale, hau izango litzateke ekuazio vektorialak, parametrikoak eta jarraituetan. Berdin egin daikegu, hemen ez dut ipini, baina berdin egin daikegu vektore normalekin. Bai, vektore normalak konparatu daikeguz, bai? Orduen, marraztu egiten badot adibidez, R-ren vektore normala, N-R edo, bai? Eta N-S-erena, bai? Norabide berdinarekin badagoz, bueno, pues hemen bai? Hemen adibidez marraztu doaz norantza berdinarekin, hemen kontrako, baina berdin da, azken baten norabide berdinean. Bueno, pues bai, konparatu daikeguz vektore normalak, bai? Eta gauza bera gero desberdintzeko paraleloak edo bat datozen, puntu bat hartuko geunke eta ordezkatu. Vale. Ez bada betetzen proportzionaltasun hori, bai, orduen esango dugu, zuzenak ebakitzaileak edo perpendikularrak direla. Bai? Eta zelan desberdintzen dugu ebakitzaileak edo perpendikularra? Bueno, pues perpendikularretan, marrazten badodaz bi zuzen perpendikular, R eta S, euren norabide vektoreak baita, bai dira perpendikularrak, ez? R-ren norabide vektorea eta S-rena. Bale, orduen, zer gertatzen da bi vektore perpendikularrak badira? Perpendikularrak badira, biderketa eskalarra 0 da, bai, biderketa eskalarra 0 da. Bai, orduan hori frogatuko dugu. Bale. Beste ekuazio motak, ekuazio esplizitua eta ekuazio implizitua. Esplizituetan, bueno, esplizituaren forma, bai, hau oso ezaguna da, I berdin M isa gehi N, bale, pues hemen agertzen den ezaugarria malda da. Orduen, konparatuko duguz maldak. Beraz, maldak berdinak badira, orduen dekoguz paraleloak edo bat datoz. Orduen, bueno, pues, bi ekuazioak baldin eta badagoz modu esplizituan, bueno, pues, malda berdina badira, fijatuko ginateke N jatorrik ordenatuan. Jatorrik ordenatua desberdina bada, orduen paraleloak dira. Berdin egin aldugu, lehen esan dugun bezala, hartzen P puntu bat, S zuzenaren adibidez, eta ordezkatu S zuzenean. Bai? Betetzen bada, bat datoz. Ez bada betetzen, pues, paraleloak dira. Eta maldak desberdinak badira, orduntze bakitzaileak eta perpendikularrak. Perpendikularren kasuan, betetzen da ekuazio bat, eta da, bi malden arteko biderketa minus bat dala. Bai? Orduan, horrekin frogatuko dugu perpendikularrak dire. Bale. Azken ekuazioa, ekuazio implizitua. Ekuazio implizitua, A isa gehi B gehi C berdin 0, honetan agertzen den ezaugarria vektore normala da. Bai? A eta B dira vektore normalaren koordenatuak. Eta orduen, konparatzen badugu zuzenaren hiru koefizienteak A, B eta C,
erraz urteten jaku ze posizio daukien, bai? Orduan adibidez. Hartzen dugu bi zuzenen A, B eta C, eta konparatu egiten dugu, bai? Proportzionalak badira, bale? Hirurak proportzionalak badira, orduan esan nahi dau bi ekuazioak baliokideak direla eta zuzen berbera dira edo kointzidenteak direla, bai? Baina A eta B proportzionalak badira, hau da, vektore normalak proportzionalak badira, baina zeren arrazoia, ja, ez bada proportzionala, orduen paraleloak dira, bai? Orduan, izango zen, lehenengo partea behar bada ekuazio baliokidea, bai, baina azkenengo koefizientearekin ez da betetzen. Eta A eta B direla vektore normalaren koordenatuak ez badira proportzionalak, orduan ebakitzaileak dira, bai? Eta zelan dakigu perpendikularrak diren? Pues baita kalkulatzen bi vektore normalen arteko biderketa eskalarra. Orduan, biderketa eskalarra egiten badugu eta berdin zero bada, perpendikularrak dira, bai? Bi vektore perpendikularrak. Lehen egin dugun bezala norabidearekin, gauza bera, bai? Bi vektoreak perpendikularrak badira, pues biderketa eskalarra 0 da, bai? Kosinu 80 0 dalako. Vale, eta gero, normalean zer eskatzen dozkue kasu bakoitzean? Bueno, zuzen paraleloak badira, kalkulatu behar izango dugu bi zuzenen arteko distantzia. Eta zelan egiten da? Zuzen baten puntu batetik, adibidez, hartzen dugu, hemen adibidez formulan dago ipinita al revés, hemen hartuta dago S zuzenaren puntu bat, eta kalkulatzen dugu ze distantzia dagoan R zuzenera, bai? Orduen, kalkulatzen dugu puntu batetik R zuzenera dagoan distantzia. Orduen, hartzen dugu R zuzena implizituetan, bai? Eta ordezkatu egiten dugu isa eta in, ordezkatzen dugu puntuaren koordenatuak, bai? Eta honek bi marratzuak, bai? Honek dira balio absolutuarenak. Zigurtatzen dugu horrela, distantzia positiboa dela. Bai? Distantzia beti izango danez balio positibo bat, balio absolutuaren ikurrak ipintzen dugu. Eta izendetzailean daukoguna da vektore normalaren modulua. Bai da, akarratu gehi bekarraturen errokarratu. Vale, distantzia. Bat datozanean, distantzia 0 izango da. Eta gero, ebakitzailetan, bai, eta perpendikularrak ebakitzaileren kaso perpendikularra da, bai, orduen, ebakitzailean eskatzen dozko alde batetik puntua kalkulatzea, ebakitze puntua, bai, eta orduen hori, betiko moduan, sistema bat ebatziz, bai, ordezkatze berdintze edo laburtze metodekin. Eta, bebai eskatzen dozkue angelua. Vale? Eta angelua kalkulatzeko, daukagu, erabiltzen dugu, biderketa eskalarran erabiltzen dugun formula. Gertatzen dena da, hemen baita, ipini egiten dugula biderketa eskalarrari balio absolutuaren ikurra. Eta zergaitik? Guk kalkulatu egiten badugu, irudikatzen badugu bi zuzen ebakitzaile, bi angelu sortzen dira. Hau txikia eta hau handia, bai? Txikia beti izango da 80 baino txikia, eta badakigu 80 baino txikiagoa den kosinua beti izango da lehenengo kuadrantean eta kosinu positiboa. Baina 80 baino handiagoa den angelu baten kosinua izango da negatibo, bai? Orduen, bi zuzenen artean, ez badira perpendikularrak, bai? Ebakitzaileak edozein ebakitzaile batean, beti egongo da bat 80 baino txikiagoa, eta beste bat 80 baino handiagoa. Bai? Orduan guk bi zuzenen arteko angelo esaten dugunean beti adieraziko dugu txikiena. Eta hori sigurtatzeko ipintzen dugu balio absolutuak. Bai? Hemen ipiniko dugu balio absolutuak. Bai? Hori da. Angelua kalkulatzeko baita erabili aldugu, hemen idatzi dutzuedan formula, bai? Maldak erlazionatzen dagoana. Bai? Eta orduan tangente alfa izango da bi malden arteko kenketa, zati bat gehi bien arteko biderketa. Eta baita balio absolutuarekin. Bai? Eta hemen ikusten duzuenez, modu askotara egin daiteke. Bai? Venga, hurrengo bideoetan adibideak.